profesional dautago, Irati Itziar naiz, Zueko udako ikastaroen koordinatzailea, eta nirekin batera, Usurbilgo udala, Gurtzan ez Olaberrieta, beti gaizki eta Aritza Zurmendi Jakinetik. Eta, kokapen moduan, esatea, UEUren udako ikastaroak, dena 53. urtengoa, baina orain dela 3 urte, 50 urte egin genituenean, gure buruari galdetu genuen, Gota bat garren mendeko udako ikastaroak nolakoak izango dira. Zer nahi dugu udako ikastaroak egin ditu, Eta, horre 3 ardatz edo jarri genizkien udako ikastaroi, eta lehenengoa da jardunaldiak, gintozen Jakinekin hainbat urtetan jardunaldiak egiten, baina ikusiko duzu aurtengo gure eskaintza ere jardunaldiz osatuta dagoela, azken 3 urtetan horrela egiten ditugu. Batez ere jardunaldien bitartez gogoeta guneak sortu nahi ditugulako, euskal gizarteari galdeak proposatu, gaiak proposatu, eta gogoeta gune horiek lantzeko formatu egokiena jardunaldiak dira. Baina baita jardunaldiak direlako lankidetza eta elkarlanerako oso formatu egokia. Eta konturatuko zarete, eskaintza ikusteko duzu, gaudela kontseilua, dagoiezki, behategia, alde, zein hizkuntzen elkartea, guztiak ere lankidetzan egiten ditugu eta banamakan eta bingo zoratzen ditugun formatua direlako. Eta noski, Jakinekin eta Usurbilgo udalarekin ere, elkarlanean, lankidetzan aritzeko ere, badaukago ibilbide bat eta jardunaldian bitartez, orduan, udako ikastaroetan oso ondo kokatzen den lankidetza bat da. Beste hanka edo beste ardatza izango litzateke aurrez aurrekoak dira udako ikastaroak. Inportantea iruditzen zaigu hori azpimarratzea, UEU dagoeneko badalako erreferentzia bat onlineko irakaskuntzan, masterretatik hasita graduen doktorak eta ikastaroak, baina udako ikastaroak aurrez aurre dira nahi dugulako gure komunitatea bildu. Topagune horiek sortu. Azkenean gure komunitatea kilometro gutxien inguruan daukagulako. Eta aurrez aurreko harreman horretatik ere, lankidetza horiek ere, sendoagoak dira eta bizigarriagoak direlako. Eta 3. ardatza, euskara bera. Euskara hutsean egiten den eskaintza da, udako ikastaroetakoa. Nolabait esaten dugu, arnazgune akademiko bat ere bagarela, euskaraz eroso eta estres linguistiko hori gabe bizitzeko guneak ere badirela udakoak. Orduan hemen kokagunea edo kokapen bat udako ikastaroak zer diren UEUn gaur egun,